Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri Ur eta Lur saiorako beste saio batea, lehenbizikoz Lorenzo Sarrateakin etorriga udazkeneko egueldi eta zonalde paregabe hontan elkartuko gabekin galdera batzukinez, eta bigarrenik Jorge Oteizakin hitz eginen du Oronozera joanez. Bueno, esan bezala Lorenzo Sarrateakin elkartuga, bera Elizondoko hartzaibet da, non Erronkariko jatorri izendapeneko gaztai esnea saltzen dion, eta bere laborea horren araberakoa da. Badakiu aspalditik hasi zinela lan hontan, nola seitu dozon, zerrek eman dizo gazta hori ekoizteko, produzitzen dozon esnekin seitzeko? Bueno, azkenean hau da marka bat, ez? Kalitateko marka bat egiten duena gure esnea balorizetu nola baitere, ez? Eta bueno, pues hor sartu ginen eta hor segitzen du. Eta gero, bueno, dela urte batzu izenen aukera hartzaien ordezkari izatea kontseiluan eta pues hor nago ordutik. Badakiu presidentea izan zinela, ez dakit nola izan zen zu hartzai, Elizondoko hartzai bat izatetik, kontseilu hortako presidentea izatea, nola pasatu zen edo? Bueno, azkenean olako kontseilu batek batu ordezkariak, ez? Hartzainenak, industriainak, gobernukoak, eta lau urteta egiten die elezio batzuk, aukeratzeko nor sartzen den hor, eta nien eren zerrendan sartu nintzen, eta bueno, irabazi zen, eta ordutik pues hor nago. Postega horregatik. Bueno, badakiu Erronkariko jatorri izendapena oso famatu dela eta oso beharrezko dela Nafarroan, badakiu bai sari bat eman zizuela Carlos Hirugarrenena zukin dozon lanangatik Nafarroan, orduan pixkoan nahiko genuke jakine bai, zer ikuspegi dozon Nafarroan buruz nola elikatu bai zukiten dozon bezala esnekin, ez? Ba, zeburu duten, pues nola baitere, bueno, Carlos Hirugarrena sarie ez da niretako, da denendako, ez? Azkenean denominazio batean dena gera importantea, hartze guztiek eta industria. Eta nola kosten duten, pues nola baitere behar dugule zaindu denominazio markatzen duen araudiak, ez? Azkenean bertako arraza, sistema nola ekoizten den, hoi balore handie dire, eta bueno, hoi nola baitere zaindu nahien. Ikusten du zaindu nahi hortan zaudela, badakiu aspaldi hasi zinela eta aldaketak nola bate zure hartzai familia hortatik segiden nola eman dozu edo ze aldaketa eman die sektorei dagokionez? Sektore buruz, pues argiena da gerota gutiago gerala. Bai. Urte haunitzez etzaio behar den bazalako baloria eman guk ekoizten ginuena, eta bueno, horrek egin duk gerota hartzai gutio. Hoide gehiena sumatzen dena, eta orai, aiatu den momentu bet, guk usten ginuen arazoi, bertzekera hasi dela ikusten, eta ikusten dute ekoizle gerota gutio, eta usteot horregatik, dela ja 2 urte hasi zen pixkat esnean prezioa eta gorakadak, eta ikusi ze heldu den. Bai, bueno, zuk apostu bat intzinun horren alde, gero bai itzein barrak dibertsifikazio bat intzinula eta Euskal Txerri raza autoktonoan alde intzinula bai, beraz dauzkezo etxen bai, ardilatxa bertako dena, bai Euskal Txerri orduan, nola bate zure apostu da bertakoangatik alde itea, bertakoan alde, eta nola bate bai, globalizazio horrek ekarri dona edo baztertzeko. Gure bazalako baserri txiki batean sistema globalizartortan ez gara ezer, ez? Bai, desagertzeko bidean. Orden behar dugu nola baitere bertako arrazakin eta balore bat manez guk egiten duen gauza, ez? Eta nola baitere hola bizi nahian azteko. Oso zaila da balore bat itea,
gaur egun ekonomie dagoen modu hortan, ez? Adibidez, jatorri izendapenak bai eman dizue, hobekuntza bat edo ondorio positibo bat eukido zuen produkzioan, ez? Ohitu gabe. Bai. Eta gero horren arira, zuek ezin duzuek gehiago produzitu, gero bai kontsumitzaileekin daunola bateko kontra esankor bat hartzaileekin eta kontsumitzaileekin, ez? Bai, bueno, justo kasualki orai aigera lan batitean bai hasitzen Idiazabal eta bai Ronkalere abietu gera hortan, ez? Reguletu nahian nola nahi duen ekoiztu. Orai hartaino errandakute denek behar dela gerota gehiago ekoiztu, temerkiago ekoizteko, kompetitiba izatea. Baina, bueno, bideo hortan segitzen badu desagertzen geragu, ez? Orden behar dugu geren burue babestu, eta uste dut kontsumitzaileak ere, poliki ohartzen dela hortaz, ez? Eta ze baloria duen hemengo produktuak kontsumitzea. Argi dago arazo ekonomiko bat dagoela gizarten eta horregatik igual jotzen dula produktu merkegoa eta kalitatez ahaztuz, ez? Baina zuen helburue hori da. Bai. Azkenean, bueno, oraiko komunikazio eta teknologia horrek ere egiten du, osea, nolabait ere kriston marketinga badi, ez? Bai. Orden, hauniz urte zinde marketingak naizta merkea izen arrazona dela, ez? Eta batzutan ez da hori gertatzen. Eta gu behar dugu nolabait gure mediokin marketingoi buelta eman eta erranez gauzuet ona balime da behar dela bere balo bat. Eta gero kontsumitzelei jakinen du, gai den produktu hori ordaintzeko edo ez, o ze prioridadeen duen bizien, ez? Bueno, arazo asko daude eta zailtasunek daude, adibidez, zuen erronka produktibitaten arabera hori da, baina bestalde bai esna ekoizteko hontan ze erronka aurkitzen dituzuzuk? Ze erronka? Pues hori errandatzutena, ez? Azkenean beti atzentzen daun izaldiz kalidadea eta ze egiten dugun gu baserrietan eta gaten gera beti konparatuz bertze tokietan ekoizten dutela kriston pila, aixe merkeago eta beti hor gaudez, borroka hortan. Eta zure lanan beste pauso bat, beste gai bat ez zitzeko, zure lana adibidez nolako da, egunorokoan zer egiten dozu? Zure hartaldekin, jazten dozuz? Segun, ardiena da temporada, ez? Horai hasi die ardiek erditzen, eta horai hemendik egun betzutera bildotzaia hasten gerela ikentzen, hasiko era jeizten. Jeizten eta saltzen esnea, eta gero urtean zehar egunero bada zeo zer egiteko. Neguen izaten da gehien bat ardikoi bildotzaekin jeizten, gero udaberri aldera hasten die belarrak, gero urte guztien badugu zer egin. Eta salerosketa hortan, zuk ze lan egiten dozu badaki dena eskuz jezten dozuela, esnea hola ateatzen dozuela, lan gorra da, horrengatik ebaia postituen dozu, industrializazioa alde batea utzi ze bai. Bueno, eskuz jeztea, ni onartzen dut, azkenean makine jarri beharko dutela, ez da beti posible ez. Baina, beti saiestuz sobera nolabait industrializitzeko, ez? Horrek iten dolako bai, kalidadea hobea izatea. Bai, azkenean hemen bizikera hauniz imagen agertzen da, ez? Ze araudia erakusten duzun haren arabera, ez? Bai. Eta ni beti esaten dut, ez zaio inori ikurritzen enpresa handi beti esne kaja batean edo gasna batean jartzea robot bat behia deizten. Beti ikurritzen zaiote, o paisai bat, o hartzai bat, edo... Bai, ez? Eta... Behar dena. Eta guk imagen hori dugu, eta nolabait balietu behar dugu, gu gera hori egiten dugun, ez? Hori balietu behar dugu. Jaketa aipatu duzun zuek zateala, zer espero duzu badakiu sektore honetan lastimez zailtasunak daudela bai segitzeko, baina zuk nola ikusten duzu zure ondoren gotza? Denek ezten dugu beltza dela, ez? Baina, zenbat sektoretan dago beltz. Behar dugu borrokatu, ni beti errandut, etorkizune gure parte bat azteko gure eskuten dela, ez? Beharko da borrokatu, nola ez dakit, baina, saiatu, beti errandut, falta dugule sektorea elkartasune.
bai, ikusten badu persona bat atetzen dela kanpora, pues, dena haren bizker uzten da eta falta da elkartasun hori. Egia da, bakoitzak beren etxetan badu kriston lanpile eta zaila da atatzea baino. Pixkat elkartasun hori falta da borrokatzeko eta etorkizunean, beti hartzen du, ni badela orai edozein etxetan hemen, mutiko koxoan, mutiko neska koxkor bat, bautena kriston afizionea. Pues, hori beharko zegoten nola baitere, Inkulkat. bai, segitu, man erramienta batzuk segitzeko. Eta erramienta ikusten dutena da dirua. Zuk ekoizten duzun produktua balio edu, seguro izin dela... Bai, argi dau ekonomia. Ekonomia, bai, ez da, ni beti errandu, ez dela lantzarrik diru balime da. Bueno. Bai. Bai. Eta, zuk esan duzu, apostu egin behar dela, eta jendei segide bat egon behar zaiola, bino bai zeltasunek daudela batasun hortan ez. Adibidez, iparraldekin euskal hartzaioetan, bai dau, nolabateko batasune eragozten don, bi estatun artetik eragozten don. Bai, beti ezten du aigera aipetzen Europa, Euskal Herria, baina gaur egun oin mugak segitzen du eunde baino fuerteago. Eta bai, sortzen dela, bai, bakotxa ez da, geren nahi du defenditu geren xokoa eta ez du ikusten pixket aratago ez. Eta hoi, akatsa handia da. Argi dagoelare jatorri izendapena edo jatorri deitura babestu horrek bai apoiatzen dola zuen lana eta bai eukitzen dituela ondorio positiboak bai ondare natural bat eta kultural bezala dagoela konsideratue, orduan horreke bai nolabait bai ematen dola nolabaiteko aukera bat edo benefizio bat zuei bai aurre egiteko. Dudik gabe, hortan ere badugu lan handia egiteko ez. Ez du denak nahiko baloratzen zer den olako marka bat, ez? Hau nitzaldiz erotzen gera bertzen marka bat zuten eta ez dute fundamentu atzetik ez dute ezer. Eta gu badugune atzetik historia eta batzuten ez dakidu behar den bezala baloratzen, baina dudik gabe markaok beharrezkoa diela hauetako. Eta, lehen aipatu duna Euskal Txerrina. Oire bai raza autoktono bat da eta zuke bai horren alde iten dozo. Horren lan nahi behidetuz edo horren arire nolakoa da zure egoera? Nire egoera, pues, aiztion errandugunen mugak ez. Ni lehenbizitik sartu nintzen iparraldeko kintoa elkartean, Euskal Txerri elkartean, eta sormarka lortu zuten, denominazioa lortu zuten, eta ni estatu desberdina izategatik kanpo gelditu nintzen ez. Hor ikusten da, oin mugak ze inderra eta duten. Eta beti aigera aspalditik lan bat nahian elkarrekin. Eta pausu txiki batzuk aigera ematen, nahikoak ez, baina zeo zer aigera eta espero ezagun segitzea bai. Denak espero duzu segitzea eta pausu txiki hoik bai egi inen diegu ikuste du. Eta besteik gabe, espero dula hontan segitzea, zu bezalako pertson importanteek bai aurre ematea sektore hau. Ni importantea ez da gitu. Bai. Esate izut baietz. Eta jende hori apoiatzea eta segide ematea denan esku eta bai gure lana bai nola batea zuei boza ematea delako. Vale, pues mil esker zuei ere boza emateatik ez. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Honezaino etorriga Jorge Oteizakin galdera pare bat itea, badakiu ja urte asko damakizkizola 30 urte zoaz hartzai bezala lehiaketatan, eta bar, hasteko zure egunerokoaz hitz egiteko, hitzein barko sasi arditaz ez? Nondik nora etorri zitzizun sasi ardi arraza hori rekuperatzeko intentzioa? Holaxe, desagertzeko zorientzagon arraza bat eta hola, eta nola oire bertako arraza den, pixke mantentzeko eta hola, eta gero asiritzen batzen ardi betzuk, eta gustetu zitzaizkiten, eta ardialde polite montatu nuen horietaik, eta
Gero egieran operazione bat garrantzetik eta inuen, eta orduen kendu nituen, baina, bueno, orai erdi nastekatu etzu berriz badauzket, eta, bueno, holaxe hasi nintzen. Orduan artealde bat badaukezu kuadrille bat? Bueno, hartalde bat, 20 bet dauzket orai, 20 bet. Galdetzi dela. Eta dauzkezu latxa eta saseardik, ez? Bai, bueno, horiek saseardik, horiek ere erdi mestizoak hola dire, eta gero dauzkegu ardi mutur beltzak adardunetaik. Badakigu gainbera bat dagoela ardin populazioan, eta zuin mantentzeko intentzio horrekin etorri zala, eta sasi ardin berezitasunek edo ezaugarri zein die? Bueno, horiek gorputz ez da txikietire eta gero sasi ardie berak erten duen bezala, ibiltzen dire leku zikinetan eta hola. Eta horiek ona dire, mendiek garbitzeko eta larrosto eta, larrostotek aparte bertze eozin osto fresko eta horietek eta jatentuzte eta leku zikinetan nola sartzen diren, mendiek garbikontzeko ona dire. Auzora nahiteko. Hoixe. Eta gero haragine bai badago beste berezitasun bat, ez? Bai, horiek dauketena da ezurrek eta nolatuten txikiek, ez da, konparatzen al, kanalian horiek pisetzen dutena eta bertze latxak pisetzen duena, latxak ezurrek eta handiagotu, horiek ezur txikiek izatekin kilo berdineko bildotxak harage gehiago du horiek, saseardiena. Orduan, ongi, saseardi momentuz ongi, ez? Bai, ez, horiek dauzketenak, konten daude, eta gero hortik aparte, laguntze batzuk ere badaude, ematen duztenak, erdaraz erten dena peligro de extinzio bezala dena arrazaindeko, eta laguntze horiek ez da gaizkitortzen. Claro, diru laguntza horrek ematen bai, mantentze horrekin. Azkenean dena behiretu erda pixke, eta ez da naski nahi izetia arraza mantentzia, baizik, laguntze ekonomiko batzuk ez palime dire, ez da rentable atratzen. Eta, orden, bizi barduenak ere bere kontuek atzabartut, haingatik dire laguntza horiek. Bai, zailo da laguntza horiekin. Gero, aipatu dozuna, mantentze horrena, peligro de extinción, zure lehiaketatan ebai euskal hartzai zakurrekin aitzeza, oire bai peligron dau, badakiu beste erraza batzuk jain jarri bezala indiela eta horrekin bai mantentzen dozola. Bai, hor laguntzik ez dago, baina, momentuen lehen baino gutiago, baina segitzen dugu lehiaketetan ere pixket, eta, segitzen dugu bertako arrazakin. Eta hori nola galtzeko zorien zegoen, orai bariduri rekuperatzen ari dela pixka bat, baina, momentuen laguntzik ez dago, baina, hor segitzen dugu. Segitzen duzu, egiten duzu apostu mantentzeko bertakoa, eta aipatu duzula lehiaketatan, badakiu urte imaginat badamazkizola lehiatzen eta goen pixkoat zailtasunek diela, dineta dela bai, alde bateago aizala uzten, baina azken urte honetan badakiu Nafarroko eta Euskal Herriko txapelketan hartu duzula eta emaitzek onak izan du diela. Bai, Nafarro txapelketan, lehenbizko lehiaketa urten, beste lekuetaren ez gaten, txakurrekin ez dauketolako konfiantza kanpora gateko, arata gateko behar duzu konfiantza zakurrekin, maila desentia emango duela, eta nola ez dauketen hori, aurten lehenbizko lehiaketa izenuen Nafarro txapelketa, eta zakurre nahiko ongi portatu zen, edo portatu ginen. Batzuten botatzen dio zakurrei kulpe, baina manatzen dionak ere batzuten izaten du bere zera. Eta gero Euskal Herrikora klasifiketu ginen, eta han ere nahiko desente, bai. Konfiatu behar dozu zure txakurren. Bai, igual behar nuke konfiantza gehiago izen, baina egiran momentunten ez dauket. Eta ez dakit, momentuz beste zakur gazteik ez zait suertatzen hola, edo ez dakit zakurren kulpe den, neriare baden pixka bat baino gehiago igual. Ez dakit. Baina, hain egin saiatzen, bertzon bat batzen duten. Asko dependitzen du azken finen txakurren berezkotasunek edo arrazak berak ekartzen dona, ez da bakarrik ere bai zure. Bai, hori ikusteko handiedu horrek, errestasune berezkoa bat duena erresago erakusten diozu, eta horren ikusten baizu ikesten nahi dela, ze horrek ere animoa hartzen duzu gehiago, eta
bueno, psikologikoko ere beti badu horrek ere bere kustekoa. Aixe. Eta, bueno, suertatzen zaiten baten bat ola berezko badaukena, eta ne horre animetzen naizen gehiago, eta beston bate ere erakutzen duten. Aber animatzen zen ba. Bai. Eta, bueno, lehiaketatako pentsatzen dut entrenamendu bat, iken dozela urten zehar nolakoa da zure entrenamentu hori? Bueno, entrenamentu, azkenean zakurreten dako entrenamentuik hobena da eguneroko lana. Ardike. Baina gero lehiaketarako eta, bueno, badire gauz betzu pixkede erakutsi behar dizionak eguneroko lanetik aparte. Eta, bueno, bai, beti behizo zerbait desberdintxago egin eguneroko lanetik eta, bueno, hori de, azkenean printzipalena. Lehiaketa batzutan adibidez, zailtasun batzuk daude ez dela bakarra ardikin aitzea banderana adibidez, hortako zentramendu iken ditut? Bai, bueno, lehen banderak batut eta saiatu banderain erditik daila zakurre. Baizik orai egieran konkurso ofizialetan eta bandera arron gutxi patzen duzte, Navarroko txapelketan eta Euskal Herrikoan eta nazioartekoan ere gutxi patzen duzte, eta nik egieran azkeneko zakurruni ez diot banderik banderakin ez diot egundein entrenatu. Eta oide, arrazoi bet, azkenean, por ejemplo, amaiurrera ez gateko ere, amaiurren aparte kasten duzte txapeldun guziek, kristoi maila izaten da, hortik aparte bandera hundiz patzen duzte, eta karo, gure erakutsi hori izo zakurreit, nire zakurre arras bizi da eta hola, eta banderetan ez diot erakutsi, Bueno, urten zehar aldatu iten da, bakiu 2001, 2002 eta bi txapel asko dituzo, eta seitzen dozo, baina, bueno, jarraipen hori dozuk nola uste dozo, eman bar dozola bai zuk eta bai ondorengo generazioak edo releboi nola izanen dela? Ez dakit, azkenean jendia, ez dakit zerengatik, baina ez da animetzen lehiaketetara, eta da gauz beta arras polite. Oso. Baizik, ekonomikoki hasten malimezara, ekonomikoki ez da rentablia, baizik. Gustetzen mazaitzu ez da olako, ez duzu gastatzen ere. Nahi dut, azkenean da, ordu betzu pasa hartuzule erakusten eta gauz betzuk, eta gero eguneroko lanian, hartxon errandutena, eguneroko lanian ere badire gauz betzuk, iten altuzunek beri hartan, igorri barrian, zuzenean zakurra ardietara, igortzen duzu itzulien, eta igual kusten batuzu bi arbol badaudela, saiatzen zara igual, saiatu erdi eta arbol horien erditik pasten duten, eta olako detaile txiki betzuk eta inez gehoztik eta zakurrek ikesten dute. Ja, jendeak ez dakit, ni pentsatzen dut igual ekonomikokire beste zera bat izan zen, igual jendea aixesago animetiko zela. Baina, ez dakit, pena da, ide galtzen, eta gaine izan zen gure arrazan bakarrik beste arrazetan ere, Napar mailan lehiaketan dabilen bordek kolie erraterako, kortariko bordakoa da lehiaketan ibiltzen den bakarra. Gaztetan? Bai, gaztetan eta helduetan, ez da bertzeik bordek kolietan, Naparra mailan dabilenik, hemengo lehiaketetan. Eta egatik, pena bada, baina, aber jendea animetzen hasten den. Azken finen, nesatez dinen, ja, 20 urte edo segide honetan, persona berak iken duzue lehiaketa, eta bai igual horrek uste ez duei, ez dagoelako igual lekukoa emateko aukera hori. Aukera badago, nik ezten dut, nik ja, dela urte batzutik unera, nik badakit, ne horrek txakurreta maila bajatutela, eta nik balimezen beste jende bat berri heldu zena, nik ne horre bera gandeneko 2 urtean igual utzi zinuen. Baina, ikusiz jentek ez dagoela, pena ematen datzu guztia, eta engatik segitzen duzu. Eta orai, hor bainun bat kristoen mailan ibiltzen zena, eta orai erretiretu egin de. Ja ez omen du azkeneko konkursoa, oinatiko nazioartekoa omen zuen. Eta ez dakit, nik esperantza bat oniken itzuliko aldela. Itzuliko aldela, gainare berak beti zakurbet o bide gehienetan eta maila honekoakin ibilide gandeneko 30-14 urtean.
eta pena bat da, berak ez badu segitzen, baina, bueno, berak erabaki hartu badu, pues, nik egirran, espero eta aldatzi erabaki, baina, bueno, pues, bera izen da, claro, oite bi txapel benpin badauzka irabazie. Maila hundie. Maila hundie izen da, eta, bueno, ure datorren urtean, ure ez badago, bueno, a ber, orai aitzaki duenak maila hundiko, hartzaia bazagola bere txakurrekin, orai ure ez badago datorren urtean, aitzaki hori ez du ino jartzenak, eta, bueno, pues jende berri animetu. Ez du preciso gaztia behar, jende helduek ere, badire bertze herrialdetan, jendeak zarpartia, jubilazioa hartu eta hasi direnak eta nahiko ongi dabiltzenak badire. Nahi dut, ez duela zertaz preciso gaztia behar ere. Eta gaztia balime da hobe, arek etorkizune luziagokoa dauke. Bai, orduan esaten una, zure etzola itzakie urrengo urtetan seitzeko momentuz, eta esan duzun guztia bai, pentsatu zure buru esan izan ditu diozola seitzeko, ez? Bai, nik egierran, dela urte parea bizpiru, ondo nintzen hola, eta usteko tamaina, ikusiz ez dagoela jende gehiegi, ez eskaz dagoela, segitu dut haengatik itetu Navarreko txapelketa, eta han ze maitze lortzen duzu, daukezu aukera segitzeko Euskal Herrikora eta nazioartekora edo Euskal Herrikora. Eta orduan urrengo helduen urtei behidetuz zuk ikustezo aukera bertan seitzeko, ez? Bai, printzipioz, zakurre ongi badago eta ni ongi banago, saiatiko gara ganta albezin maila ona ematen eta abez zeateatzen den. Beti saiatu. Bai, aurten benpin, aurten nahiko maila ona eman ginen, eta datorren urtea ongi bagara saiatiko gara, berriz aldugun egite. Hobea, pentsatu hobea eman ez zuela. Bueno. Hoxe, argi dago erronka asko daudela, bai txakurrengatik, bai ardingatik eta bai lehiaketangatik, eta oso zaila dela bai hori aurreateatzea, baina ikusten duzuk mentalki badaukezola intentzio hori. Bai, datorren urterako benpin, ongi bagara, badut intentzioa segitzeko, eta zakurrek ere, zakurretan biek ere adinen bagazi, baina, ni naiz gaztentzen al, baina zakur gazten bat, gutxinez, moldatzen duten pixket lemizkoik etxeko, ikes dezala, eta gero lehiaketetako ere balio duen. Txakur gazte batek zure bai gaztetuko zailo, seguro nago hortaz. Orden hori entzunez saiatu behar dut nigen gehiago. Hoxe, jendengatik ere bai barko atzaitzeko publikoan. Espero du, heldu den urtetan bai seitzea, goren gala zutxalotzen, animatzen, eta espero du ikusten duen guztik ere bai, hartzea kontzientzioi oso mundu polite delako. Eta, animatu jendeai, eta ongi atatzen bada, baina gaizki atatzen bada lehiaketara gatekin, ez bazaio etxean bezin ongi ateatzen erean, ez dela ezer pasatzen. Segide. Bai, ni hola hasi nintzen, ni hasi nintzeleik bi lemizko lehiaketetan zakurretziteiten ondoti mugitu. Ez da mugitu ondotik, eta, doike burugo samarra ni ere, eta urrengo urtean berriz, eta, hirugarren urtean zen zakurrekin lanean hasi nintzena. Denbora behar da, eta ez da ez pasatzen ez bada ongi atratzen, jendeak eskertzen du pile bat, azkenean ongiten duen ure pozi daie, baina ez dute zure pixke pasten da, beti ez zaionen ongi atratzen, eta hori jendeak eskertzen du, unera torrit ez zaio ongi atra, eta orduen gehiago txalotzen datuten nire. Bai, oso ongi. Lehiaketan mundu hori oso mundu polite da. Eta, lehiaketaz bukatzeko beste kontu bate bai, nekazari ere baza, eta sektoren hor zaude sartu, independienteki lehiaketataz ez, eta erdiz bizirik ekimenen bai parte hartzen duzu. Bai, horre saiatzen gara, horre nahi dute, hemen bastanen, hor astakeri betin, eta saiatzen ez dezatelain. Eta bai, egierran bihar ere badago hor konzentrazioa bat Iruñen, eta jende animetu aratagatzeko ere.
Eta, hori nola baitere gibelat botatzen den, hor dauketen asmo iteko, eta, hori nekazarien dako kaltegarri da. Hor, 100 hektarea kentzia mendi betian, kristuen azindapile egoten dena, eta gero lauen sakelera gateko hango aberastasune dena, hori kaltegarri da. Hori mendioia ide probetxu ematen hemengo nekazariei 100 urtia. Eta, hori hola uzten bada, segitiko du nekazariei, eta ez nekazariei bakarrik, basapiztiei eta naturai, hori ide probetxu ematen mendioi. Eta, hor tortzen denak, dena xiatu, batzuk eaman orka aberastasune, eta 25-30 urtez orka aberastasune dena eraman, eta ja hori akitzen da. Gabe hori uzten balime da, orai balimetu 100 urtiaga idena probetxu ematen, horre segitiko du berriz 100 urtiaga aberastasune ematen. Baina, aberastasune ematen du mantxo-mantxo. Horretat tortzen direna, orka aberastasune bildikote urte batzuz eta jazta. Eta, hori ez dugu ikusten bideragarri edenik. Argi dago ez dela bate bideragarri, eta azken finen lehenbiziko sektorea da, lehenbizikoa afektatzen dion horrei, baina gero gizarte guztiri eragiten dio horrek. Hori gainera erren natura hortan ere sartuta dago gauzbet, eta hor diruekin etortzen delik jendia, azkenian horko naturak eta gainerakoak batzuk uztentuzte bazterrera, eta ez dakit, doike pentsatzen dut zuzenean ezpada bazterretik zenbaitzuk izeten bautela probetxue. Ez dutela bakarrik hori baimentzen duztenak ere, ni pentsatzen dut zeharki zerbait benefizio izin dutela, bertzenaz ez da posible horako gauzbet onartzia. Azken finen dauden interesak alde batea uzten ditue egitan gizartek behar dona eta egitan baztanek kasu honetan behar dona eta probesten dona gizakik eta bertako biztanlerik. Karo, eta gainera eskatzen dena da, baztanek erabaki dezala, bakarren batzuk izin dira alde daudenak, eta bestea hundiz kontra daudena, baztandarrek erabaki dezatela, zen nahi duten egin bere mendiekin. Argi dago ezin dola beste baten menpe? Horrengatik, eta gero, hemen ageride batzuk diruen ondik heldu den, alderiaktara egiten dutela jirua. Eta, hori nola peitere zuzentzeko bidea badagon, eta, ikusko dugu. Espero du baietz, eta honen ondoren espero du bai jende gehiok hartzea kontzentzioi, eta burruka konstante hontan aldeiteko arazo guztiokin eta galtzen haidien gauze guztion alde. Bai, espero dezagun, Eskerrik asko, jo. Bale, ez horregatik. Hauxe izan da dena, eta espero du hurrengo asten bai ikustea. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.